Txalo bat abeldako. Bueno, eta segitzen du. Zazpigarren klaseekin, Alex M3 batekin, Garikoit Flores. Txalo, gariteko. Segitzeko, seigarren klaseekin, Porsche GT3 Coupe batekin, Bruno Xerrer. Bueno, falta que lepo goñera. Josep del Perú, BMW Kompa batekin, amargarren kasunetan. Apa Josep? Ten novia. Casi no. Está klasean, Renault Clio Sport batekin, Peru Urkidi. Opa, Peru, txalo bat. Odai, laugarren klasean, Citroen Saxo VTS batekin, Alberto Sánchez. Hirugarren klasean, Renault Clio Williamsekin, Alberto Garraza. Bueno, botatzen gara, aizto patatzen dut. Bederatzigarren klasean, historiko mailan, R11 turbo batekin, Juan Bidegain. Botatzen gara berriz, seigarren klasera, Porsche GT3 Coupe batekin, Bruno Xerrer. Bigarren klasean, Citroen Saxo VTS batekin, Eneriz Besga. Bueno, ez dakit hemen da hon, neski arazoak izan, baina, bueno, ez dakit hemen da hon. Bueno, orden, lehenengo klasera, ganen gara, Citroen Saxo VTS batekin hau ere bai, eta herriko mutikoa, Joseba Iñarrea. Bueno, eta aurten, bi scratch lista gintugu, diferentzia zutugu turismoak eta motoplazak. Turismoekin hasiko gara,
Hirugarren lekuan, Citroen Saxo VTS batekin, Alberto Sánchez. Bigarren postuan, Mitsubishi Lancer Evo 9 batekin, Aitor Aristregi. Eta turismo klasean garaile, Porsche GT3 Coupe batekin, Bruno Scherer. Hortzi txapelduna, txalo bat. Estar ahí, al final le faltaba. Eta orain, monoplaza mailan, hirugarren postuan, BRZ B59 batekin, Luis Miguel Alonso. Bigarren postuan, Silvercar S3 batekin, Arkaitz Ordoti. Eta monoplaza mailetan, garaile, Alex M3 batekin, Garikoitz Flores. Apa Garikoitz! Bueno, eta aurtengo igoera ezberdina izen dugu. Zertaz, aurten aukirik Iñaki Irigoyen txapun gidatzeko gidatzen den piloto ikusgarriaz ikusteko aukerik izan. Eta erabaki ginuen lehenbiziko tramo ofizialean denbora azkarren egiten zuen pilotuak sari berezi bat eramango zuela. Hortarako Iñaki Irigoyenen inguruko lagun handi batek hitz batzuk erran nahi du eta berak banatuko du saria. Beraz, txalo era txominen dako. Atxaldeon dene, olako sarien platzeagatik, egia da, guretzako utxune handia da, eta hori nekinen falta, baina aldi diren ere, nahiko nuke, que gure oroimenean dagoela, eta, bueno, pues, berriz eskertu, eta segi dezala gure oroimenean. Hau patxapu. Bueno, eta ez, honekin agitzen dugu, 2008 urteko Speediko 3. edizio hau. Eskarmile pilotu guztiei parte hartzeagatik espero dugu gozatu izan duzela, eta animoa zitez zuten guziei, publikoai ere bai, eta hoxen, bertzik gabe, hurrengo urte arte. Hala,